Servizio sozialena, hori izan sekzion femeninak, bueno, gizonezkoak egiten zuten servizio militarra, baina emakumeak genuen bete beharra servizio soziala. Eta servizio soziala ez bazenun egiten, gauza batzutako ba, etzaukazun aukerarik. Derrigorrezkoa zen, bai. Bai. Zaiogun ze gauzetarako, aurre espaldin bada zeukazun, ezin zekien. Bai, bihartzen. Beste lagoita magustu urte bihartzen ditun. Zena, lagoita magustu urtetik berakoak... Inbihartzen, ba, dana. Ezin zinean atena inoa. Ez toki batutan, ez katetuten. El servizio sozial. Beste lagetzen nuen, ez pasaportei, eta ez mugitzeik ez zaukazun. Aurretikan esposaten zen bat zinean, hoien gabe, baina esposatu, nola bazendun zeinek gobernatu zuri, orduan ez zizuten eskatzen hori. Osake, bai ofizina baten lan egiteko, edo pasaportea, edo titulu ateratzeko, eozin titulua. Eozin tituela ateratzeko, presentatu behar zen sekzio femeninako karneta. Baina, oien gabe esposatzen baldin bazinen, orduan, ja bazen duen zenarra, zure bere menpean behar zinelako. Etzen nahita nahi ezkoa, esan nahita nahi ezkoa gauza batzuntzako, adibidez, pasaportea lortzeko. Ez bazen nahi ten, etzen nahi ten, baina orduan etzen nun pasaporterik. Eta pasaportearen guretzat, ba, importantea zan, da ingen duen. Eta servizio soziala behar beharrezkoa zan pasaportea egiteko. Orduan, ni Inglaterrara jo nintzenean ez neukan servizio soziala egina, eta sinatu behar izan nun hitzarmen bat, esan ez justu bueltakoan egingo nula. Eta ala egin nun. Lanean daudenak pauso bat eta etorri, eta pon, pon, eta exentos. Etxera bihali ziguten horlako liburu pilakin, falangeko liburu handi bat, lo que es ser un buen ciudadano, lo que es holako, ni buruz ikasi nun, ez azterketa egunerako, geho atean nun dena ondo, eta eman ziaten tarjeta, baina tarjeta bat behar genuen gero, tarjeta hori eskatzen zizuten mila gauzetako. Guk, ez du iso, lehen karreri egiten zeben nian, ez du iso bihaz zeben falange. Eta bestela ez dutzen emuten titulua. Eta ni, falange, los 27 puntos de la falange eta cara al sol da danak ikasi nituen, eh? Eta bestela enen karreria, akaboko. Ni suerti izan nun, ze hori izaten zen, jun behartzen nun, gai batzuk ikastea, ba, josten, sukaldaritzen ez dakizzer, holako gauzak, emakume hon bat izateko. Gure egin beharra zen, emazte honak izan, gizona zoriontsu egiteko eta familia hon bat osatzeko. Eta hori zen filosofia. Eta horrela zen bizimodua. Orduan, servizio soziala egiteko, ba, ikasi behar zen nun, ojaliak eta botoiak eta bordatzen eta ez dakizeolako eskulanak, umearen hezkuntza nola izan behartzun, holako txorakeriak ziren denak. Hoi izan, ba, enbiatzen duen zerbitzio batzuk, nik kasakunan egin nuen, bile bete kasakunan, eta gero pasatzen zinean kalle prinen edo zeon, hor zera bat, ofizina bat. Kasakuna zen aurrak jamaten ziren etxia, Donostian, kalle urdanetan zen. Eta hor duen, iru hile betetik an, iru urtea izaten zirenan aurrak. Eta izan, azaindu. Bai, bai. Kalle Prinen zan, etxe handi bat, Koitxibera, eta muten gaben klase desberdinak, ba, maila desberdinak bat geukan kantokua, bestian gimnasia, laboriak, etxe osua zan. Eta horra joaten nitzani. Bai, hilabetetan, ez dakizen bat hilabetetan. Han eskolak ematen zituzten, lekzioak. Eta ere bai, ikasten zan, sukaldeko oinarriak ikasten ziren, sukalde bat zegoen beko partean, da han ikasten zan zerbait. Eta baita ere, eskulanak. Eta geho sukaldeko klase batzuk ematen zizkitzuten, baina, bueno, pulamentu gehiagik gabekoak. El servizio sozial egiten baita, ama,
nola izatezen? Ba, hori boi da, bueno, ondo pasatzen genuen, ikasten zenun, ba, josten, bueno, el servir, nola esaten zen, el, la formación del espíritu nacional, hori ere ikasi behar genuen. Ni Cara al Sol, bai, gogoratzen dut, kantatu izana, magisteritza inuen ian, hori egiten genuen, 15 egun, zerbitzu sozialan moduko falangiko jendeak ino, hori ere. Deban bazen barnetegi bat, eta han egiten genitun 15 egun. Eta han bai, han alzada, izada eta harria da banderanak egiten, bandera espainolanak. Txea hundi bat zen, terraza hundi bat, ondartzako parian, eta esku hartza eta inbar genuen hori. 15 egun, lehenengo zen hilabete bat uste dut. Eta gure garaian 15 egun ziren. Eta horren agiria ematen zitzuten, eta hori aurkeztu behartzen duen titula jasotzen. Haizu, beste letzen nuen ez pasaporteik, ez da karneta, konduzitzeko karneta, eta osea, gauza horiek izateko bai. 18 urtekin atean nuen giratzeko kotxi. Furgoneta giratzeko karneta, bueno, kotxiak, baina, karneta giratzekoa. Eta goatzen naiz, ia paperak eta prestatu behar nitu nien, esan ziaten joan behar nula a la sección femenina de la falange, Donostira. Eta area joan, eta izan du nun, zei lebete ozer ikasteko, tandik aurrea azterketak. Eta eman ziaten Historia España, La Doctrina de José Antonio, Religión, gero kanastilla bat, porque gero etxe zitun, la sección femenina falange, egitezun zehai jende, ba, justu ba, o pobre xan barrai, ba, jaioz ezanian aurren bat, laguntza bat, eta jertxiak eta horrela. Beran hondi lortze zituzten. Nei dozen erdi bat jertze, inez izkiaten, bere zapatakin jokua. Bai, kanastilea esan, import, osea, bastante, osea, gaur esango eke ume baten dako bihar zan dana gaixoten zanean. Etzan prenda bat, ez esan, ba, ajuarra esaten dana erderaz para el bebé. Zati, kanastileak izaten zian, osea, gaina ipini egiten dut zuen, zenbait prenda, mantoia, zenbait kamizetatxo, zenbait jerseitxo, faldoiak, dana. Ikastaroa bukatzeko eta ba, zakit, txartela lortzeko, azkenean entregatu hartzen kanastilla bat. Zala, ume txiki bat entzako arropak. Tordon zuk egin behartzen ditun, jartziak eta... Jartzia, guatzen naiz ez gendula guk egin, norbaitek esplikatu zigun truko bat edo. Eta ez dakit orain, baina orduan saltzen zian jaio berrientzat eskuz egindako jartzeak. Orduan erosi gendun bana, eta gero arila puskatu eta noizean behin korapilo bat egin. Soldauskara, gizona joaten zena soldauskara, ba emakumeendako soldauska moruan. Osa, ordezkua. Olako gauzan bazan. Soldau joan biharrian, ba ordezkua. Ba, mutilei zerbitzu militarra bezala, emakumeak zerbitzu soziala.